Hernani bizia! Hau Hernani! Eta gero, encierro egingo dugu. Festa giroan murgildu zen larun batean Hernani. Berriaren 10. urteurrena ospatzeko birak jende asko bildu zuen. Kasko buelta egin zuten herrian, porrotxek entzierroan. Baina lehenago, goizeko 11etan eman zion hasiera udal gobernuak kasko bueltari. Ne ustez oso ekimen polita da, oso hernanikoa dalako, eta dirua biltzeaz aparte oso erresa dalako hernaniarrentzat hemen parte hartzea. Izan ere oso ohikoa da hernaniarrentzat kaskoan buelta egitea. Herriko batzordeak antolatu zuen ekimena. Hernanien otxura handia daukagu, kale bueltan da ibiltzeko, eta duela 4-5 hilabete bururatu zitzaigun ideia, eta orduan lehen esandako talde guzti hauek eta jarri behar ditugu kale bueltan. Bukaeran bakoitzak euskararen aldeko bere mezutxoa utzi dezan, eta aldi berean laguntza ekonomikoa ere. Guztira 35 talde baino gehiagok egin zuten buelta. Txirrindulariak, errugbilariak, banaiz bagara elkarteko kideak, futbolariak, gaztetxekoak, bertsolariak, bilgune feministak. Ekitaldi berezienetakoa ordea tabernen arteko desafioa izan zen. Taberna bakoitzeko ordezkari batek berria eskuan zuela kaskoari bueltak eman behar zizkion. Gehien egiten zituena izango zen irabazle. Hain zuzen, Deportibo tabernako ordezkariak irabazi zuen, 51 bueltarekin. Aurrentzako tailerretan ere euren trebeziak erakutsi zituzten txikienek, berria egunkariarekin eskulanak eginez. Hernaniko festa, esan bezala, berriaren 10. urteurreneko ospakizun biraren parte izan da. Datorren ekainaren 21ean beteko ditu 10 urte herritarrei esker sortu zen proiektuak. Herri-zerria igea gure ekitaldiak antolatzen, agizue beti berriaren inguruko bideo bat ematen dugu, esplikatzen dugu berrian zertan ari gehan, eta gero kulturren manaldi badago. Ekainaren 22ean emango diote amaiera birari, Andoainen egingo den egun osoko ospakizun festan.